daude peoi final ariketa gehiagoekin. Hauek egin ahal izateko jakin behar duzue zer den oposizioa, zer den erregea bultzatzea eta oinarrizko peoien finala. Lehenengo ariketa hau errazena da, edo behintzat aldaera gutxien daukana da. Erraz ikusten da erregeen mugitzeak ez dakarrela ondorionik, beraz, saiakera bakarra, F7 da. Egon daiteken erantzun bakarra erregea F8 da, eta hemen kontu handikin ibili bergea, ze errege F6 mugitzen baldin badugu, errege itota da, eta partida berdin duta. Beraz, beste mugimendu egin behar dugu, eta hemen erregea D6 da. Errege txuriak jarraitzen du peoi beltzaren lauki kritikoetan, eta beltzak mugitu egin behar du. Beltzak peoia jan behar du, eta orain txuriak oposizioa hartzen dio. Luzatu egin dezake errege beltzak txuriak bere peoia jatia, adibidez errege F8, errege E6, errege G7, errege E7, errege G8, errege F6, errege H7, errege F7, binita berriro oposizio hartuz, eta orain erregea H8 eta errokea G6. Eta dakigunez, hau irabazita dago. Erregea G8, erregea H6, gogoratu alde batera mugitu egin behar dela, erregea H8, G6, erregea G8, G7, errege F7, errege F7, errege H7, eta hurrengo mugimenduan peoiak krogatuko du. Hau zailagoa da. Zuriak peoi bat gehiago dauka, baina ezin dut defendatu. Adibidez, errege G2, errege G4, errege F2, errege F4, errege G2, errege G5, errege G3, oposizio hartuz, baina errege F5, errege F3, eta orain beltzak denbora bat dauka erreserban, F6, oposizioa irabaziz eta amaiera hau ere irabaziz. Beraz, zuriak beltzari erreserba mugimendu hau kendu egin behar dio. Nola? Hasierako posizioan G6. Beltzak bi aukera ditu. Erregearekin jatia, errege G6, errege G5, errege F5, errege F3, ze gertatzen da erregearekin ordez, peoiarekin jaten baldin badu. F G6. Orain mugimendu bakarra berriro da F5. Ze gertatzen da erregea gertatzen baldin badugu. Errege G2, errege G4, errege F1, janpeoia, errege F2, errege G4. Errege G2, eta orain lehen bezala, G5ekin beltzak irabaziko du. Beraz, hemen lehen esan dugun bezala, peoiakin jan eta gero, hemen mugimendu bakarra da F5. Orain bai, peoiarekin jan egin behar du, eta oposizioa mantenduz orain errege txuriak berdinketa lotu egingo. Errege G1, errege G5, errege F1. Beltzak ezin du mugitu F5 laukira, eta errege zuriak oposizioa irabaziko du. Adibidez, errege F4, errege F2. Eta amaiera hau berdinduta da. Ariketa hau ulertu ahal izateko jakin behar dugu bi era daudela gazteluen peoien aurka borroka egiteko. Bat da, kasu honetan, H8 iristea. Oda, errege beltzak, H8 lokira iristea.
Eta bestea, ez ustea errege txuria H kolumnatik itetzea. Beraz, errege beltzarekin F7 edo F8 lauketara iristea. Beraz, errege txuriak ezin du utzi errege beltzari hori egiten. Zuzenian gerturatzen baldin bagea peoi beltzai, adibidez errege lau, errege bi, errege F lau, errege D3, errege G bost, errege lau, errege H bost, errege F bost. Eta orain beltzat lortu du posizioa. Eta zuriak ezin du edo H sotabetik ies egin, edo ezin du ekiditu errege beltza H sortzia pasatzen utzi. Beraz, irabazteko errege txuriak errege beltza bultzatu egin behar du. Nola? Errege E3. Errege beltza alde honetan mugitzen baldin bada ez du ezer lortuko. Adibidez, errege G2, errege F lau, errege H3, errege G bost, eta beltzak. Txuriak hango du peoia eta beltzak ezin du buelta osoa eman. Beraz, bere irtenbide bakarra hemen da lehen bezala buelta ematea bestaldetik. Errege E bat. Errege F lau, errege E2, errege G bost, errege F3, errege H bost, errege F lau, eta mugindu bakar batetik errege beltzak ezin du oposizio hartu. Eta errege G6ekin errege txuriak abestuko du bere peoia korora hartu arte. Hau zailena da. Asko kalkulatu egin behar delako, jabetzeko erantzun zuzenek ez dutela balio. Adibidez, gertatzen da zuzenian errege txuria peoia jatera juten baldin bada. Errege C3. Pentsatu egin dezakegu, beltzak gertatu egin dezakela bere erregea, errege E bost. Eta pentsatu dezakegu amaiera hau oso erraz irabazita dagoela. Adibidez, errege B lau, errege D bost, errege A lau, errege C6, errege A bost, errege B7, errege B bost. Eta hemen oposizioa dakagu eta erraz ikus dezakegu txuriak irabazi behar duela. Baina, hasierako bigarren posizio horretan, hemen errege E bost ordez, beltzak errekurtso bat dauka oso eskutu duta hau berdintzeko. Eta da, A3. Honek funtzionatzen du, peoiak jaten baldin badu, peoi beltza, zutabeko, edo gazteluen zutabeko peoia delako, eta errege beltzak erraz mugituko da eskinaraino. Beraz, horrek ez du balio. Probatu egin dezakegu, A3 eta gero, peoia aurreratzen. Baina orain, txuriak ezin du oposizio lortu. Errege E bost, errege B3, errege D bost, errege A3, errege C6, errege A lau, erregea B6. Eta amaiera hau berdinduta dago. Beraz, hasierako posizioan zein dezake txuriak. Posizionetan irabazten duen mugindu bakarra errege B bat da. Hau paradoxikoa da, zen atzea juten gea eta luzea kostako zaigu peoi beltza jatia. Baina lehen bezala gertatzen da errege E bost mugitzen baldin badego. Orain lehen bezala hango dugu peoia eta berdin oposizioa lortuko dugu. Errege A2, errege D bost,
erregea iru, errege C5, erregea lau, erregea B6, erregea B4. Oposizio daukagu eta irabazita dago. Zer gertatzen da lehenengo saiakera berdina egiten baldin badagu? A3. Argi dago ezin dugula jan. Eta ezin dugula B4 jolastu. Ezin dugu jan, orain berriro zutabean. Guzteleuen zutabean gaudelako eta errege beltza laukian dagoelako. Zer gertatzen da B4 jokatzen baldin badagu? Lehen bezala, errege txuriak jan dezake peoia, baina ezingo du oposizioa lortu. Erregea E5, erregea A2, erregea D5, erregea A3, erregea C6, erregea A4, erregea B6. Eta lehen bezala, hau berdinduta dago. Beraz, posizionetan egin dezakegu mugimendu bakarra B3 da. Orain bakarrik egin zaio beltzari erregea gerturatzea. Erregea E5, erregea A2, errege D5, erregea A3, erregea C6, eta orain bai txuriak oposizioa lortu egin dezake. Erregea A5, erregea B6, erregea B4. Txuriak oposizioa lortu egin du eta amaiera hau irabazita dago. Eskerrik asko ikusteagatik eta hurrengora arte.